Bueno, ba, izan dugu, azkenean aurrekontuen inguruko lehen bilera, eta guk bilera horretan ba, trasladatu diogu Jaurlaritzari Euskal Herria Bilduren aurrekontu hauetarako bigarren proposamena, ez? Bueno, da proposamen bat realista eta proposamen bat zehatza. Esango nuke dela, ba, politika neoliberalen porrota bezain realista den proposamen bat, eta politika hoiek herritarrek bizitzan dituzten ondorioak bezain zehatza den proposamen bada. Guk ondorioz trasladatu dieguna, dokumento bat trasladatu diogu Jaurlaritzari, eta dokumento horretan planteatzen dioguna da, etxe bizitza arloan, zaintzaren arloan, eta soldaten arloan, ba, politika publikoak zuzentzeko, hoietan aldaketa estrukturalak bultzatzeko planteamendu bat egin diogu. Iruitzen zaitugulako hauek direla politika neoliberal hoiek gehien negaragindako sektoreak, eta baita ere planteamendu bat ulertzen dugulako, ba, momentu honetan ezinbesteko dugula, beharrezkoa dugula erreforma fiskal sakon bat egin ahal izatea. Trasladatu dugun proposamena ez da ajusten inguruko proposamen bat, ez da aldaketa, ez, proposamen bat, hola, aldaketa txikiak edo haundiagoak planteatzen dituen proposamen bat, ez da hori, da herritarrek dituzten arazoei, ba, politika publiko konkretoetatik erantzun alizateko proposamen bat. Proposamen guztiak bezala, ba, hitz egin daiteke proposamen hoien inguruan, debatitu daiteke proposamen hoien inguruan, ikusiko dugu, ze emango duen, eta guk nolabait bilatzen duguna, da, aurrekontuen negoziaketa honetan da, pues, alderdi sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztutako horretan, ba nolabait ambizio maila minimo bat, ez, ambizio maila bat bermatuko duen akordio politiko bat lortu alizatea, ez? Azken finean aurrekontuen negoziaketa ez da Excel tabla batean ajusteak egin alizatea edo Excel tabla bat kuadratzea. Hori baino askoz gehiago da, ez? Da, ba, politika publikoek izan behar duten norabidea eta hoien helmena markatzeko aukera bat, eta horretan aurkituko gaitu Jaurlaritzak, horretan aurkituko du Euskal Herria Bildu eskua luzatuta.